Koronavirusaren pandemiaren krisiaren aurrean, supermerkatuetako langileek bizi duten egoera salatu nahi dugu Elatik. Azken egunetan, herritarrak masiboki ari dira denda eta supermerkatu desberdinetara joaten inongo segurtasun neurririk hartu gabe. Honek, bai langileentzat eta baita ere dendara doazenentzat dituen arriskua kontuan izan da. Elatik argi daukagu krisi egoera honetan enpresek euren langileak babesteko neurriak hartu behar dituztela. Eta horretarako hainbat enpresekin, besteak beste Mercadona, BM, Lidlekin harremanetan gaude segurtasun neurri desberdinak aplika ditzaten. Besteak beste argi ikusten dugu aforoen kontrola bermatu behar dela, hau da ezin ditugula supermerkatua jendez beteta izan, bestalde arriskuko pertsonak etxera bidali behar direla lizentzia ordainduekin, haurdun dagoen jendea, patologia desberdinak dituena, pertsona nagusien zaintza bere gain hartu beharra daukana. Bestalde, kontutan izan behar dugu distantzien kontrola ere findu behar dugula, hau da gutxienez langileen eta bezeroen artean metro terdiko distantzia bermatu behar dugula, ezin ahaztu higiene neurri desberdinak, eskuak garbitzea ahalbidetzea, gel desberdinak, guanteak, maskarillak eta beste hainbat segurtasun neurri. Argi daukagu egoera zail honetan langileek egiten duten lana inoiz baina beharrezkoagoa dela eta enpresek lan hau balorean jarri behar dute, baita erabiltzaileok eta erostera goazenok ere. Azken finean, denon osasuna dago jokuan eta ezin dugu ahaztu espazio hauetara ahalik eta jende gutxien eta modu ordenatuenean joan behar garela.